18 atxilotuak Madrilen dira Guardia Zibilaren esku epaileak deklaratzera deitzeko zain. Etarekin lotutako beste operazioetan ez bezala, oraingoan atxiloaldi komunikatua egindu du epaileak. Horrek esan nahi du, eurek aukeratutako abokatuarekin deklaratu ahal izango dutela, bai Guardia Zibilaren, bai epailearen aurrean. Diligentzia guztiak sekretupean daude, baina auzitegitik jakinarazi dute, ostegunean eramango dituztela Eloi Belasko epailearen aurrera. Akusazioa eta kokide izatea, eta goraipatzea eta finantzatzea izan liteke. Jone Goirizelai abokatuak eta Eberi baieztatu dio, atxilotutako batzuen abokatu gisa jardungo duela auzi honetan, baina oraindik erabakitzeko dago nortzuk ordezkatuko dituen. Herriraren egoitzen miaketak 12 ordu baino gehiago iraun zuen eta jendetza bildu zen, batez ere Hernanin eta Bilbon. Ertzaintzak babestu zuen itxitako gunea, eta azkenean operazioa amaitutzat eman eta Guardia Zibila joan zenean, kargak egin zituen ertzaintzak bileku horietan. Bitartean, Eusko Alkartasuna aztertzen ari da gertaera, salaketa jarri ala ez erabakitzeko. Izan ere, Guardia Zibila alderdi horren egoitzan sartu zen, eta 10 minutu erretenituta izan zituen 3 langile. Errakuntzaz jabetu eta gero, pisu bat beherago dagoen herriraren egoitzara joan ziren barkamena eskatuta.